Argazki hau Telenorten 1975ean, 1975ean hasi genuen Euskal Herria irratsaioko aurkezpeneko argazki bat da. Bueno, Euskal Herria saioa astean behin egiten zen orduerdiko bat zen. Eta seguru asko telebistan euskaraz egindako lehenengo saioa izango zen. Lehenengoa, ze hor Maite Barnetxeke Fertuan egiten zuen beste saio bat, baina beranduago hasi izan batetik eta bestetik 15ean behin 15 minutuko elkarrizketa bat egiten zuen. Erreportaia politak egiten zituen oso. Baina lehenago hasitakoa zen hau, eta gainera zen astean behin orduerdikoa. Horrek ez du esan nahi saiorik onena izan zenik, baina lehena bai. Telebistan izan zenuen lehenengo esperientzia, nola ikusi zenuen zure burua? Irratian, persona batek, egilizake irratsaio bat, egilizake, bera bakarrik, autokontrola eginez, edo tekniko bat egilizake, baina askatasun osoarekin. Telebistan ostera, aurkezle baten atzean daude, lau bost kamara, gero errealizatzaile bat, gero laguntzaile bat, gero ez dakiz zer tekniko bakitek, ez emat. Hor dago, hau da, teknikaren morrontza da zeak telebista. Nik hori ikusi nuen. Eta hori gaur eguneko telebistakoak esaten baldina duzute, gaur ez dala horrela, postuko nitzake, baina uste dut susmoa dakoat gaur ere horrela dela. Gaur ere hori ez da aldatu. Telenorteko lankide batzuk ere, zu eta zure taldekoak han egotea ez zuten oso gogoko nonbait? Gogoko bai, baina beren ertera zan, aki bine los de Bergara konbe. Eta gu konturatzen ginen, han raroa ginela. Gu ez ginela, han berak bizizuten giroko jendea ez ginela. Bestalde batetik, Euskal Herria orduan atxerik gabe, jazten zen, noski. Bilera izan genuen, talde bat, eta gero garai hartan zuzendari zegoen Maximiliano Alonso. Galdera egin zidan, oie, lahatxe ez marxistaen basko? Eta nik gauan daugat orain di nola esan joan, te voy a hacer lo del gallego. Te voy a contestar con esa pregunta. ¿La H en castellano es marxista? Eta esan zian, pues no, no tiene nada que ver. Ah, pues no vamos de rabo todavía. Uste dugu behin bakarrik sartu dela. Baina eskerrez behin baino sarriago. Jose Mari, aurrera nahi duzunean. Amaitziko esan dezagun, partiduak 42 minutu eta 42 segundo iraun duela. 1983an, ETV-n hasi zinen, erredaktore buru moduan. Amatiño berak eta Luis Iriondo zegoen gara hartan ETV-ko zuzendari, eta behin eta berriz hotz egiten zidaten, da bisitatu ere bai, joinez etorri behar deket ETV-ra, eta ez dakiz zer da. Nik eneukan gogoa hundirik, baina hor asteburuetako erredaktore buru izateko zeak baldintzak zehatu zituzten, egin nuen esamina eta atera nuen zera, plaza hori. Edo zimogutan, 85ean zuzendari izatera egitxe zinen. Zuzendari nire burua ez nuen ikusten ETV-ko zuzendari, ez nuen ikusten burokrazia nire bururik. Este gorordok esan zian, ETV-ko zuzendari izendatu behar nioela, ez da pentsatu ere, inola ere ez. Ez nuela onartuko inola ere. Gero nire taldeko jendearekin, Helen Lizarralde, Xabier Zalduaekin konsultatu nuen da esan zian, zergatik ez, egin zazua proba. Eta hor esan nuen, bueno, aproba berriz ere de pagano. Zain nuke berriz ere sartu, eta ala sartu nintzen. Eta hortik irratietako ardura du. Pero Mari, soldata batekin, irulan. Bide batez nintzen euskera zuzentzailea, eta bide batez ardantzaren euskeraren aholku batzordeko EITB-ren partez. Deaz, hor bazan azpitiar bat, esaten zuena 20 oficios y 40 miserias. Hala ere? Zeu gutzen nuen kargoa, ez da? Bueno, hori izan ditu gani, konpondu ezin batzuk, aldi hartako zuzendari nagusiarekin, Iñaki Zarraoarekin. Eta hori izan genituen arazo batzuk, eta bueno, ez zuen sinisten berak, baina dimititu nuen, eta orduan, Miramonera bialin ninduten. Kaixo, Gabon ikusentzule. Kaixo, agurterdi ikusentzule horri. Jose Mari, irratietako ardura gutzita gero, Euskal Telebistan aurkezle moduan hasi zinen, eta lehenengo saioetariko bat aire. Eta bueno, hor aurkezle izatea tokatu zaidan, aurkezle izatea. Eta arrakasta desente izan zuen zaio, Ark? Bai, arrakasta izan genuen, arrakasta ona, media ona genuen, media oso ona genuen, eta hala ere, ez dakit, laurte du iraun zituen programak. Baina, bueno, behar badet zuen iraun guk nahiko genuken aina. Kaixo, guapo! Eira! Kaixo, neska! Hola, hola, zelan zauz! Ondo!
Eta zego ondo zegoz. Hombre, ni ederto. Garai bateko, bikote mitikoa. Bai, bai, bai. Nolan ni ez etorri Jose Mari. Zuri, lako programa baten. Eskerrik asko. Joé, beatu. Urte bat zugutxe horrek. Zemat urte, amazazpi. Amazazpita, amazazpita ez dakiz emat. Ule batzu gehiago, ule batzu gehiago. Ta... Baina bueno, zuetzera zahartu ni bai. Ezea. Zuk aukeratu altzen nuen bikotea, bikotekidea. Ba bai. Zuk aukeratu altzen nuen? Ba bai. Ez daukaz mozik jarra. Azterketa ingen nuen, eh? Kastina ingen nuen. Eta gogoratzen naiz, kastin hortara, zema lagun? Ba, hogei bat lagunek goiago presentatu ziren. Eta zeuden gusto guztiek, baina gogoratzen naiz, nik azkenean behira, hause, matraka hause, hartu behar ginukek, eta oterminik esan zian, bai, ondo zeok. Oterminikor, zeak, oso ontzat eman zidan, zeak. Arraiez dan egiletako beti izan duzu begiona. Eta handik gaur egunera launak, eta launa horiak, Bueno, askotan ikusten gara, Jose Mari. Hainbesteko aldea, bat ez, adinean, hainbesteko aldea egonda, tirabirarik eta izaten zenuten? Batzutan bai. Joiak eta joiak eta ikasten genuen bitarte hortan bai. Joiak eta hasten zan. Hau Jose Mari hau kenduen bio eta ez ainoa. Hori ikasin biozu. Hau ez da kendu behar. Hori ikasin biozu. Rotulaurita. Hau gatsa da. Hau kenduen bio eta ez. Hori inin behar dugu. Eta isilik bestela bi belarron dugu. Baina bio bat ikasin nuen, egia da. Ni beti izan dut, Jose Mari izan dala irakasle. Azpeitiarra eta ondarrutarra. Ondarrutarra ama. Eskerrak Bizkaiera ikasita zenduen gaztetan. Nek Bizkaiera beti izan dut oso maitea. Ni Bizkaiera hori... Ondarruko batekin moldatzeko beharko zenuen, eh? Ez da, ondarruko euskera nehezat oso erreza da. Eta Bermeoko euskera gustatu izan zait beti. Azkenean, danak ulertzezuz. Ez, danak ez, baina azkenean zer da. Azkenean jendearekin hitzegin, irakurri, entzun, eta euskera nere ez da sekretu handirik, eh? Ez. Ainhoa. Nolako lankidea zen, Jose Mari? Ba, zoragarria, benetan, Nik beti eta ja pila bat elkarrizketa egin digute bi hori batera, eta nik beti izaten dut, maixu eta lagun. Eta gainabe denporarekin, berak erakutsi dedana da, hor dagola beti behar dezunean. Nik egin ditut lan batzuk telebistatik kanpo, hola aurkezle bezala, eta launtza behar izan dudan bakoitzean, Jose Mari ditu eta egon da. Niretzako lagun handia da, benetan. Jose Mari, orain, zuk aspaldi zure aitari egin zenion galdera egin behar dizu zuri. Eta zelangoa zen eskuarterako. Oso txarra. Bueno, baina nik, egon. Ez baina esan duena eskuarterako, vale. Gukor, badira hor gauza batzuk oso. Zate bateko gupa genuen aire-airen estena bat, oso polita zena, eta gioian zegoen Michel Gaztambidek egindako estena zan. Eta egun batean heldu ginen, ba, bespa batean. Nire gaztetan bespan ibiltzen ginen bezala, Ainhoa etorri zan, atzean, hankak alde batera zituela, nire atzean etorri zan, heldu ginen platora, hasi genuen aurkezpena eta egin genuen. Eta geho bukaeran, aio eta aurrengo aste arte, bespa hartu nuen, arrankatu nuen, Ainhoa jarri izan atzean da. Atzean, ala jarrita. Minigona batekin. Hon ginen da. Nere lehen gozu zan batek gure Jesusiak. Lehen gozua eta arreba zan, nire izan. Arek esaten zian da. Esan omen zuen iluntzen hartan gero esaten zian. Hori neska horrekin noa juntek oin. Noa juntek neska horrekin oin. Hau da, jendeak ez du, nekez ulertzen du, hau da, gioiko zera bat, estena bat, nekez ulertzen du. Eta guk gioian egin ditu, eozer gauza egin dugu. Eta gainabe, ni beti izaten dut, gaia hortan, guk harrapatu gendun, ETB-ko garai onenak. Hainbeste elkarrizketa egin ondoren, elkarrizketatzaile on baten ezaugarria zeintzutiren, jakingo duzu, ez da? Ustez bai. Nek nire metodoa gauza erresa izan da. Lehenengo elkarrizketatzerako personaia ezagutzen alegin dena egin. Eta hitzetorria honekoa baldin bada, bota irulau zeatik, eta hitz egiten utzi, gauzak esaten utzi. Nik elkarrizketatua putzuzula ontara eramango dut. Nik ez dut hori izan. Hori izango litzake elkarrizketatzaile politiko baten, zera. Baina nire elkarrizketak denak kulturalak izan dira. Eta berriz hasi behar banure gauza berdin egingo nuke. Hau da, esateko daukanari esaten utzi. Nire zera hori da. Ez dakit mailarik eman dudan. Baina oraindik ikasteko garaiz nago. Ondik garaiz nago. Baina ikasteaiz. Ondik garaiz itxeza.